Roberto Uriarte, Unidas Podemoseko Bizkaiko diputatua, egunon? Egunon bai. Gaitxeari ginen esaten, ez dakit entzutera iritsi otezaren, Iñigo Urkullu lehendakariak Onda Vasca irratikateari eskenitako elkarrezketan esan duena, zuhurtziaz aztertu beharko direla, ba orain Basurtoko eta Txagorritxuko fokuetatik datozen datuak, astelenetik aurrera, hirugarren fasetik atera, ala ez, erabaki horren inguruan, zure iritziz Euskal Autonomia Erkidegoak itxoin egin beharko luke orain, alarma egoeratik ateratzeko? Bueno, ni bat nator Urkulluk esandakoarekin, ikuste dut ba kausaguetan ba kontuz ibili behar garela eta ikusi ezkero ba seinalea daudela eta Basurtokoa da Txagorritxukoa ba bueno, badira neurri baten ba seinaleak, ba ikuste dut kausaguek aztertu egin behar direla, ikusi egin behar dela aurrera jarrai dezakegun ala atzerakadarik egon daiteken eta bueno, eta ikusiaren gain eta batez ere beti bezala kasu hauetan nik uste dut beti batez ere jakitunen edo adituen esanetara egon behar dugula eta bueno, ba osasuneko adituen esanetara ba erabaki aurrera jarraitu ala pizkate astirotxoago joan, ez da. Bueno, azken baten ez da iritzi politikoa, baizik, ba, bueno, edozein, nik uste dut, edozein kaleko pertsonak pentsatu dezaken, ez da, ba, bueno, lasai joan behar dugula, importantena ziurtasuna dela, eta nola baiteko rebrotetxorik edo egon ezkero, ba, obe astiro joan, eta behar den bezala hartu beharreko neurriak. Normaltasun berrirako dekretu onartu du, Espainiako gobernuak datorren asteazkenean ez da bai datu behar du kongresuak, EAJ-ak eta Ciudadanosek dagoeneko aldeko botoa ziurtatu dute, eta alderdi laranjaren eskariz, zirriborroa aldatuko du gobernuak segurtasun distantzia 2 metrotik metro terdira murriztuta, Ciudadanosek argi esan duena da negozioen edukiera azteko modu bat zela hori, ez dakit hemendik ulertu behar den osasun irizpideen gainetik ekonomikoak gailentzen ari dela une honetan, Espainiako gobernua egiten ari den negoziazio horretan? Bueno, nik uste dut errespeto osoarekin Ciudadanosekiko, baina azken baten, ba, bueno, Ciudadanosek laguntzea gobernuari baiezko emateko, ba, justifikatu egin behar da neurri baten, eta justifikazio hori, ba, 2 metrotik bat eta erdira, bueno, egia esan kalean ikusten dugu, ba, jendea estabilela, metro batekin neurtzen zuzen zenbaten ez diot horren besteko importantziarik emateko, azken baten norbere burua justifikatu behar da kasu askotan eta neurrenetan bazken boladan nola baite gerota beste eskuinen gandik, alderdi popularraren gandik eta bosen gandik ba urrunago dagoen Ciudadanos ba neurri baten justifikatu egin behar du zeo zerren truk egiten duela eta zeo zer lortzen duela, ez diote importantzia handirik ematen 2 metro, 1 metro terdi, ez dut uste hori horren erabakikorra denik, baina bueno, azken baten ba arrazoiak arrazoi eta bueno, ba neurri baten hartu behar diren neurri logikoak hartzeko Ciudadanosek pausuak eman ditu, baina neurri baten hain posizio arraroan egonda beste edo egon dira eskuin guztiak, ze eskuin bat neurri baten ba posizio normalagoetara pasatzen bada, ba bueno, ba besteen gandik urruntzeko ba zeozer aipatu behar du, zeozer nola edoala justifikatu behar da, eta nik uste etortu doala gehiago ez da. Eta urruntze hori zuk denboran esan nahi dut arnaz luzeagoko mugimendu bat bezala ikusten duzu, alegia Ciudadanosek gobernuarekin lortutako akordio hau pandemiaren testu ingurutik ere atera liteke, aratago joan liteke? Nik espero dut baietz, nik espero dut bai Ciudadanos eta beste bi eskuinak denporarekin konturatuko direla, ba orain arte eraman duten estrategiak ez ditula inora eramaten, ez dagoela inongo posibilitaterik epe laburrera gobernua botatzeko eta konturatuko dira alperreko estrategia dela eta ez dula funtzionatzen eta zuzendu egingo dutela. Nik espero dute Ciudadanos alderdia neurri baten eskuin normalizatu bat bihurtuko dela eta noizbehinka akorduetara iritsiko dela gobernuarekin, beste batzutan diskrepantzian egongo da, baina normala den bezala, baina nolabait beste eskuinek daramaten estrategia ekstremista hori
balde batera utziko duela eta normalizatu joango dela bere partizipazioa bizitza politikoan. Esan liteke Sánchezen gobernuak Ciudadanos EAJ aliantza horretan bilatu duela legealdiaren egonkortasunerako makulua orain? Bueno, nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzalearen kasua ez da berezi, hau da gaitzespen moziotik aurrera ari da kolaboratzen gobernuarekin, hor ez dago desberdintasunik. Ciudadanosen kasuan ez dakigu noraino iritsiko den, bakarrik dakigu orain arte preste egon dela luzatzeko krisi egoeraren aurreko neurrietan, baina bueno, hau ez da horren erabakikorra, gauza bat politikoki apoiatzea gobernu bat, eta beste gauza bat bakarrik neurri sanitarioetan. Ez da orain arte Ciudadanosek ez du pauso handiagorik eman, bakarrik egin duena da, noski argi eta garbi Alderdi Popularrak eta Bosek ere egin behar zuten, da holako osasun krisi larri bat dagoenean ezin dira nolabaiteko postura edo kritika estremistak edo ezin da jokoa utzi, ez da, eta neurri horretan ez dakigu, baina Euskal Alderdi Jeltzaleari da kolaboratzen gobernuarekin gaitzespen moziotik beste alderdi batzu bezala, eta horrez da egon aldaketa berezirik, aldaketa egotekotan egon daiteke Ciudadanosen kasuan, baina orain artere badinotzun, nik uste dut askotan badakite kasetariok eta bueno, azken momentuko mugimenduetara egon behar duzuela adi, baina bueno, oraindik ez dakigun oraino aldaketa sakonagoa izan daiteken Ciudadanosekoa edo bakarrik pandemia pasatu arteko olako tartetxo bat, lasaitasun tartetxo bat eman logikoa izango litzatekena munduko edozein lekutan ez da. Eta hortaz hori argitu arte pentsatzen dugu aldaba guztiak jo beharko dituela Sánchezen gobernuak eta zabalik izango duela baita ere ERZ-rekin eta EH Bildurekin negoziazioa legealdaren egonkortasunari begira. Noski eta ez bakarrik behar izana dauelako, nik uste dut hor sinesten badugu demokrazia sakon baten, demokrazia azken baten ez da bakarrik gehiengoek agintzea gutxiengoen gain, oza, demokrazia baita nolabait konsensu zabalak gizarte baten barruan alik eta konsensu zabalenak lortzea eta saiatzea, kontrapisuak egon behar dira, oposizio egon behar da, baina baita alderdi guztiak saiatu behar dira baita alik eta adostasunik handienak lortzen, eta bueno, logikoa da alden neurrian zabaltzea akordu batzuk gobernatzeko, baina ez bakarri gobernatzeko, lege asko aprobatu behar dira, adostasuna asko lortu behar dira, eta batez ere krisi batetik irtetzeko, hor nolabait denek lepoa jarri behar dute, lagundu egin behar dute denek, eta neurri horretan zabaldu egin daitezke leku askotara, eta ikusten ari da, ez bakarrik, esan duzun bezala, Eusko Alderdi Jeltzalearen kolaborazioa, baita Euskal Herria Bildu edo Euskal Republikanak, hauek ja gaitzespen moziotik ari dira kolaboratzen, mantentzen dira kolaborazioan, eta bueno, momentu honetan badirudi Ciudadanos ere badoala sartzen bide horretan, baina bueno, egokia izango litzateke neurri baten naiz eta gauza askotan desadostasunak agertu, baina beste gauza batzutan kolaborazio gehiagotea alderdien artean. Ez da beste parlamentu normalizatu askotan ematen den bezala eta Eusko Legebiltzarrean bertan edo leku askotako parlamentuetan ematen den kolaborazioa estatu mailako parlamentuan Madrilen ere olako kolaborazio normalizatuago bat egotea alderdi desberdinen artean. Juan Carlos Elena errege emeritoaren inguruko auzia izpide da. Azken ordu hauetan Auzitegi Goreneko fiskaltzak ikerketa abiatu du eskupekoak jaso ote zituen argitzeko. Eta gaur kongresuko hainbat taldeek, tartean EAJak eta EH Bilduk, erregetxeko kideek ustez izan dituzten legezkanpoko jarduerak ikertzeko taldea sortzea eskatuko dute. Eta zuen taldea ekimen propioa lantzen ari zen, ari da, ez dakit zein den zehazki bi proposamenen arteko aldea? Bueno, Podemosek eskatzen duena, planteatzen duena da ikerketa batzorde bat sortzea. Uste dugu nahita nahi ez egin behar dela, hau importantea dela. Uste dugu Europa guztian hemengo egunkarietan izan ezik, hemengo egunkarietan ez daio apenas importantziarik ematen, baina hartzen badituzu Suizako edo Belgikako edo Frantziako egunkariak, horre ikusten da sekulako importantzia ematen diotela erregeak Suizan eta beste leku batzutan egindako gauzei ikertzen ari direla juezak, baina ez bakarrik juezak ikertzen, baizik iritzi publikoak, edabideak hortaz arduratuta daude, oso kasu batzutan badirudi
ba nolabait testaferroa edo testaferroa bezala dirua sartzeko Suitzako bankuetan erregeak erabiltzen zuena etak berak erabiltzen zuen pertsona bera izan zela momentu baten. Ordon, bueno, gauza hauek ikertu egin behar dira, gauza importanteak dira eta guzti dugu batzorde bat behar dela ikertzeko errege izanak Juan Carlos Lehenengoak norainokoak egin zituen eta nola egin zuen daukan fortuna izugarri hori lortzeko eta bueno, ba, neurri baten kontrolatu batez ere Saudi Arabiarekin edo bueno, orko inguruko herrialdeekin izandako harremanak, monarkiekin izandako harremanak eta dirudienez hortik ateratako edo etorziteken dirua eta Suizan sartu zena momentu baten eta gauza hauek ikertu egin behar dira edozein pertsona ikertu behar den bezala. Baina bi ikerketa horien artean, ez bi ikerketa bide edo bi ikerketa proposamenen artean, Podemosek ez baitu bat egin, Alderdi Abertzale eta Kataluniako independentistek ere babesten duten erarekin, aldea zein da, zueke abdikatu osteko garaietan egindako ustezko iruzurrak soilik hartuko zenituzketela kontutan? Nor alderdi bakoitzak berea egin nahi duenean edo nolabait protagonismoa nahi duenean eta kasu honetan ba alderdi txikiek ba nolabait eurek ere protagonismo pizkatxo bat egiteko ba sartu dira horre ekimetan baina azken baten importanteena da ikerketa hori egin ahal izatea eta benetako ikerketa bat egitea eta zoritzarrez baina ikerketa abdikatu osteko garaietara mugatuta. Bai bueno ba ez da horren importantea, baina zut ez da horren importantea azken baten egin behar da legeak usten duen neurrian eta legeak aurrik usten duen neurrian eta noski ba inimputablea denez aurrean egindako zera. Ez duguna aitzakiren bat aurkitu behar, inimputablea zenez jarriko dugu, gauza bat olan gure artean desberdintasunak adieraziko ditugu eta problemak sortuko ditugu egin daiten ikerketa hori. Ez da nik izatea importantena ikerketa egitea dela eta jakitea zer gertatu zen eta nik uste dut hor badaudela gauza batzuk inimputabilitate hori galdu zuenetik ere gauza importanteak daudela eta importanteena dela momentu honetan ikertzen hastea eta ikusten hastea azken baten bakarrik esertzea mai baten eta aztertzen hastea ja gauza importantea da ze hor asko dago ikertzeko eta ikusteko eta bueno, benetako ikerketa batzorde bat egiten bada eta espada egiten ba zoritzarrez momentu honetan gertatzen ari bezala rekonstruzio batzordea azken baten alderdi popularrak eskatutakoa eta lan ederra importantea egin zezakena baina eurak eskatu dutenak eta bereziki alderdi popularra eta Vox ari da torpedatzen eta ez usten lan egiten eta hemen gabiltzan neurri baten denpora galtzen edo lanik egin ezinik behar den bezala ze planteatu dutenak behar izana batzorde horren behar izanak gero dira ba ostopatzen ari direnak. Eta hori importantena da zertan konforme gauden, zertan aurreratu dezakegun alderdi desberdinen artean eta importante izango litzateke batez ere ez joatea aitzakia jartzen edo ostopoa jartzen gure arteko desberditasunak areagotzeko baizik zertan egun gaitezken ados eta az gaitezen ba, ikertzen eta ikusten gertatutakoak eta dezagun lehen aldiz ikertu dezagun erregi izandakoaren nondik norakoak izan. Nola nahi ere, zuek gobernuan bazkide duzuen alderdi nagusiak, alderdi sozialistak, ez du uste kongresua denik errege emerituaren jokaera ikertzeko lekua. Horrek tenkatu dezake bi alderdien arteko harremana? Zan dute auzi honek tenkatu du? Ez. Hau da, Eusko Alderdi edo parkatu alderdi sozialista eta Unidas Podemos momentu honetan daukaten akordio oso sendoa da. Ari dira ultresku indarrak hautsi nahirik akordio hori, baina ez dago inolako nolabait horre arazo sakonik. Eta zu nola ikusten duzu alderdi sozialistaren jarrera gai honetan? Bueno, ba hor
ez gustatzen besteak nola bai kritikatzen, ikusten norbere jarrera saldu behar dela, gukarri eta garbi ditu gauzak. Alderdi sozialistaren kasuan, ba egia da alderdiaren barruan ba sektore desberdina daudela, eta denek ez dituztela sensibilidade berdinak. Bihar bertan gerta daiteke beste gauze baten inguruan, justizia militarren inguruan, egon daiteke austuratxoak koalizioko bihar derdien artean, baina nik uste dut hori oso importantea dela, hau da nolabait heldutasun demokratikoa, koalizio baten heldutasun demokratikoa nolabait nabaritzen dela, ez bakarrik adostasunak adosteko kapazitatean, baita desadostasunak adosteko kapazitatean ere, hau da onartzeko desberdinen arteko kolaborazioa, onartzeko desberdintasuna, ikuspegi desberdinak, eta gainera ba nolabait hor espazioak usteko elkarren arteko diferentziak egoteko eta onartzeko, ez da ikusten dut horrek heldutasun bat folgatzen duela, heldutasun demokratiko bat kapaz direnean, ez dinozu bakarrik gobernu honek edo bi sozio horiek, baizik oroar politika gintzan eta gobernu guztietan eta parlamentu guztietan kooperatzeko kapazitatea dagoenean, onarturik desberdina garela, ikuspegi desberdina dituguna, ban ikusten dut hori importantea dela, eta orain arte behintzat gobernuari da ematen seinale guztiak sendotasunaren seinaleak, heldutasun demokratikoarenak, eta epe luzerako gobernuak izango delakoaren seinaleak. Roberto Uriarte, Unidas Podemoseko diputatu, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Mi esker zeuri bai. 9:20